Arratsaldeon. Harritukietako 9. Laugarren eguna. Posesko laugarren misterioa gogoratuko dugu gaur. Jesusen aurkezpena tenpluan. Mariak eta Josek badakite Jesus aurra jainkoaren doaia dela eta legea jarraituz tenplura daramate. Baina ez legea betetzearren, baizik bihotzez jainkoari eskaintzen diote beraien haurtxoa. Beraiek ere Jesus haurtxoarekin eskaintza horretan bat eginez. Guk ere izan dezagula gure bizitzan jarrera bera. Jainkoari eskainiz geran eta dugun guztia. Desio honekin hasi dezagun pozez gaurko eukaristia. Kristorekin guk fede bera, barrio bera, jainkoa, aion aina, guztion Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan beti zuekin. Nahi maitiok, presta gaitezen, da muoto hitz egitera. Jesus jauna, bihotzurratuak salbatzera bidalia, erruki jauna. Jesus jauna, pekatariei dei egitera etorria, Kristo erruki. Jesus jauna, gure alde otoitz egiteko, aitaren eskuinaldean, zaituguna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiza altzua, eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, era miragarrian moldatu duzu giza duintasuna eta era miragarriagoan eraberritu, egizu gizatasunean gurekin bat egin duen zure semeak, bat egin gaitzala berearekin jainkotasunean. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Malakia zen profezia liburutik. Honela mintzo da jainko jauna. Hor bidaltzen dut neure mezularia. Nire aurretik bidea prestatzera. Eta berehala etorriko da bere santutegira, zuek bila zabiltzaten nagusia. Eta irrikatzen duzuen ituneko mezularia. Horra non datorren dio jaun ahal guztidunak. Nor jasan haren etorrera eguna, nor zutik egon, ura agertzean, urtzailearen zua bezala izango da, garbitzailearen lixiba bezala,
urtu eta garbitzeko eseriko da. Zilarra eta urrea garbitzen diren bezala, halaxe garbituko ditu Lebiren ondorengoak. Jaunari opariak behar bezala eskain diezazkioten. Orduan atsegin izango zaio jaunari Judako eta Jerusalengo oparia, lehengo garaietan bezala. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. ateburuok zabal zaitezte aspaldiko ateok, badatorreta errege ospetsua. Nor da errege ospetsu hori? Jauna da, indartsu eta ahaltzua. Jauna, guduan ahaltzua. Aleluya, aleluya, aleluya. Nazioak argitzeko argia, eta zure herri Israelen ospea. Aleluya. Hauna zuekin, Jesucristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Moisesen legearen arabera, amari garbikuntza egiteko unea iritsi zitzaionean, gurasoek Jerusalemera eraman zuten Jesus, jaunari aurkezteko. Izan ere, honela dago agindua. Jaunaren legean, lehen seme guztiak jaunari zagaratuko dizkiozue. Jaunaren legean, ezarritako oparia ere eskaini behar zuten. 2 usapel edota 2 usakume. Bazen Jerusalemen, Simeon izeneko gizon bat, gizon zintzo eta jainkozalea. Jainkoak Israel noiz kontsolatuko zain zegoena. Espiritu Santua berarekin zuen eta aditzera emana zion ez zela hilko jaunaren Mesias ikusi arte. Eta Espiritu Santuak eraginda tenplura joan zen. Legeak agintzen zuena betetzeko gurasoek. Jesus aurra tenplura eraman zutenean, Simeonek aurra besoetan hartu eta jainkoa bedeinkatu zuen esanez. Orain, utz dezakezu jauna, zeure morroi hau pakeari hiltzen, zeuk itzamena bezala, ikusi dute nire begiok zugandiko salbamena, herri guztien aurrean zuk aurkeztua, nazioak argitzeko argia eta zure herri Israelen ospea. Aurraren aita amak harriturik zeuden aurraz esaten zirenikin.
Eta Simeonek bedenkatu egin zuten, eta aurraren ama Mariari esan zion. Begira, Israeldar asko erortzeko eta beste asko altxatzeko ipina dago hau. Eztabaida sortzen duen ezaugarri izango da, horrela bihotz askotako asmoak agerian geldi daitezen. Eta zuri ezpata batek aldez alde zulatuko dizu harima. Bazen profetesa bat ere, Ana zerizana, Panuelen alaba, Azerren jatorrikoa, urteetan oso aurreratu zen. Gaztetan ezkondu eta 7 urtez senarrekin bizi ondoren alargun gelditu zen, eta bazituen 84 urte. Gau eta egun tenpluan egoten zen, barau eta otoiz, jainkoa zerbitzatzen. Ordu hartan, han gertatu zen eta jainkoa goresten eta aurraz mintzatzen hasi zitzaien, Jerusalemen askatasunaren zai zeuden guztiei. Jesusen gurasoak, dena jaunaren legeak agintzen duen bezala, bete ondoren Galileara itzuli ziren, beren herri Nazaretera. Aurra hazten eta indartzen zijoan, jakinduriaz betetzen ari zen eta jainkoaren grazia berekin zuen. Jaunak esana, Manuel daukagu geure artean, hau da, jainkoa gurekin dagoena. Izena berak hori nahi bezan. Gurekin fedea, sustraitzen da, ezaera labur eta era batean eskandalozua dena. Jainkoak izan nahi du gizon bihurtzea. Hori erraz zaten dugu, ohituta gaude, baina ikarrizko afirmazioa da. Gurekin nahi izan du, gizakia izatea. Gurekin partekatu bizitzako abentura guztiak. Jakin bere esperientziaz, zer den gizakien eguneroko bizitza. Eta gurekin salbazio bidea egin. Kristau izatea ez da sinistea jainko bat dagoela bakarrik. Kristau izatea da aurkitzea zeozer, misteriotsua, bai, kreazio osoen sostengu dena. Hau da, jainkoa gurekin dagoela. Hau dugu, sostengurik sakonena. Nolabait gure bihotzak ikusi behar du fedez, jainkoa dagoela gure bizitzaren bihotzetan. Gure gizaki historiaren barruan. Gurekin partekatzen gure nahiak, arazo, bizitza osoa. Eta jainkoaren solidaritza honek nahi du esan gure itxaropenaren sostengua dela. Gure lanak, gure borrokak ezin dute bukatu frakaso batean. Jainkoak nahi izan du guetako bat eta ezin du alde batera laga gure historia. Gure historia hau bertan haragi egin dena. Hau da, Jesus. Egia esan, jainkoaren fedea guk kristau hori lagundu behar luke ez bakarrik eskerrak emateko. Baizik, solidaritate horregatik eskerrak emateko. Eta baita ere, gizakian gehiago sinisteko idazlari batek esan zuena. Gizakiak dauzka gauza gehiago. Dignitatea, merezimendu duenak eskertzea, alde batera lagatzeak baino. Eta hau egia dugu, gaur baita ere, gure artean. Bakebidea, luzea da, bai, eta aurrea egin lezake, etapak beterik bakarrik. Oztopo asko dira, gaintzekoak. Hainbat jendek sentitzen duen pake dezioa, justizi eta egia, lehenago edo gerosio, bere bidea irikitzen joango da.
Hau da gure fedea. Ez gaude bakarrik. Emmanuel, Jainkoa gurekin, hori nahi du izan hitz horrek. Emmanuel, Jainkoa gurekin dago. Amen. Zenideok, zuzen diezaiogun gure Otoitza jaunari eta bere semearen ama bitarteko dugula. Bededun guztiek Mariaren antzera bihotzean gorde eta hausnar dezaten Jainkoaren semea zentzuna, gero gartxu hotz egiteko. Eskadi ezaiogun jaunari. Jauna. Herrialde eta arrasa guztietako gizon eta emakumeak guztion aita den Jainko bakarra aitortuz, elkarren zenide bezala bizi daitezen. Eskadi ezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Gerra eta injustizia, zapalketa eta gozea nozitzen duten herrian, deia jaunaren gana iritsirik, ahal bezain laster egiazko pakera eta elkar bizitzara iritsi daitezen. Eskadi ezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Harritokietako 9 urren hau eskaintzera hemen bildu garenok, bizi ditzagula pakez urte honen egun guztiak eta osasun eta alaitasunez bukaerara hel gaitezen. Eskadi ezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Betiereko Jainko jauna, entzun gure Otoitzak. Gure eguneroko lanak eman diezagula, eguneroko ogia eta gure bihotzek aurki dezatela zure hitzarengan azebeteko dituen egiazko janaria. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Amen. Zenideok, egin dezagun otoiz guztio batean, Eliza osoaren oparia Jangoikoari eskaintzerakoan. Onartu jauna gaurko eguberri festarako honetan, zurekin adizkidetzen gaituen oparia. Hau baita gizakiak zuri eskain dezazekuken, gorezpenik bikainena. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak Jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guz zuri eskerrak ematea, jauna eta guzti santu,
Jainkoa algustidun betiereko horri. Gizon egin den hitzaren misterioan, zure aintzaren argiberria sortu da gure bihotzetan. Eta orain, Jainkoa agerian ezagutzen digularik, berak garamatza ageri ez direnak maitatzera. Horregatik, aingeru eta goia aingeruakin, ahalmen nagusitza eta zeruko tali guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santu, santu, santua, miren guztien aiko jauna, zeru lurrak etenik dauzka zure diztirak. Hosanna zeru goienetan, izenean datorrena. Hosanna zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Zerulurak beteri dauzka zure diztirak. Egitzazu bada, santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen. Eta bere ikasleei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztio gontatik. Hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Palondoan berdin, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio gontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatua barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau degu hau berri. Horregaiti jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Oro bat izan gogoan jauna, gure zenide hauek. Rosa, Berna, Agapita, Joaquin eta Mikel, Magdalena, Mari Carmen, Ubigain Mantisidor familia, Aurea, Martija Mantisidor familia, Arritxu, Rosa Mari eta Keperin. Bataioaren bidez zure familian sartu direnak, egizu Kristo zure semeari bioz bihotzez eta gogo. Beroz, jarrai dizaietuela. Era berean izango goan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak eta hildako guztiak ere. Arritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki izakizkigu arren, gu guztio betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren Ama Maria Virginia doatzuarekin,
haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita alguztiduna, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Salbatzaileak agindute irakatziari jarraituz, beldur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Maiguzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzatzu utziten taldira erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaitz guztietatik. Maiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zure erretza, zure ospeta indarra, oraitat. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea usten dizuet, nire pakea ematen. Begira zeure Elizaren sinizmenari, eta ez gure pekatuei. Ta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, haunaren pakea beti zuekin. Hangoikoaren bildotza, zukentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotza, zukentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotza, zukentzen duzu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hona hemen jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak, jaunaren maira deituak. Ni ez nahi, Signor, zure etxean sartzeko, baina ezazu bat gatuko.
Egin dezagun otoitz. Onartu jauna, gaurko eguberri festaburu honetan, zurekin, Jainko errukitzua, gaur jaio daen munduaren salbatzaileak, jainkoaren seme alaba bihurtzen gaituen bezala, egin gaitzala ileskorrere. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan, jauna zuekin. Bedenka zaitzatela jangoikoa alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Gurutze Santuaren. Harritokietako Andre Maria, zugana gatoz arratsalde honetan, zure bihotzean gure barreneko kezkak eta posak, zailtasunak eta ilusioak ustera. Ez gatoz eskatzera, ekartzera baizik. Zugandik ikasi bai dugu, ematean duela gizon emakumeak ondasun iturri benetakoa. Ikusi zaitugu jainkoari zure bizitza osoa, zure baietza ematen. Ikusi zaitugu baita, Jesusen bizitzan, zure amatasuna, zure izate osoa ematen. Gu ere, gero eta gehiago, emankorrak, eskuzabalak, izaten saia gaitezela. Gure egoismoa utzi eta ikas dezagula beste nekeak kontuan izaten. Ez aitzagula bihurtu gure beharren konponbide erraz, besteen beharrekin arduratsu izateko eredu baizik. Ama ona, horixe da bederatzi urren honetako gure eskaria. Zure ermitara etortzeko alegintzen garen bezala, saia gaitezela besteen beharrak gure bizitzan kontuan izaten. Izan dezagula otoitzaldi hau benetan irakasbide. Eukaristia ospatzean ikas dezagula zure semeagandik gure gorputzak ematen, gure bizia eskaintzen, kontura gaitezela, aitaren aukeratu izateak besteen alde gure buruak eskaintzea dekarrela berekin. Jakin dezagula, puskatuta eta zauritua izateak jarri zuela zure semea betiko baskoan. Ikas dezagula benetan elkar maitatzen. Horixe baita Eukaristia egitea. Maita dezagula gizon emakume bakoitza, zuk Maria, neurri gabe maite duzun bezala. Graziasko eta rukizko amak, gorde eta zaindu gaitzatzu orain eta gure eriotzeko orduan. Aintzasko gertakariak. Lehenengo gertakaria, jainko semearen biztuera. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz beteak jauna dago zurekin. Bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesu. Agur Maria, graziaz beteak jauna dago zurekin. Bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesu.
Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin, bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin, bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin, bedenkatua zera zu andre guztien katua da zurez. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurek. Bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zurez. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurek. Bedenkatua zera zu andre guztien, eta bedenkatua da zurez. Ba, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zure. Bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure zabeleko frutua. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zure. Bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure zabeleko frutua. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zure. Bedenkatua zera zu eta bedenkatua da. Aintza, aitari, semeari eta espirituari. Bigarren gertakaria, Jainko semearen zerura igotzea. Maiguzukar egun honetako ogia. Barkatu gure zorrak, bere gure sordunei barkatzen diegun eskero. Ez gaitzatzu utzi tentaldian erortzen, baina ez gaitzatzu. Santa Maria Jangoikoaren ama, pregutu ezazuku pekatarion, orain eta gure. Maria Jangoikoaren ama, pregutu ezazuku. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazuku. Santa Maria Jangoikoaren ama, pekatario, orain eta gure. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazuku pekatario, orain eta gure. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazuku pekatario, orain eta gure. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazuku pekatario, orain eta gure heriotza. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazuku pekatario, orain eta gure. Aintza, Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazuku pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko. Hasieran zen bezala orain eta beti gizaldietan. Ama gordet. Hirugarren gertakaria, Jainko semearen jaiotza. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure, etor bedi zure erreinu, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zure. Bedenkatua zera zu andre guztien, eta bedenkatua da zu.
Agur Maria, graziaz betea jauna dago zure. Denkatua zera zu Andre guzti. Katua da. Agur Maria, graziaz betea jauna dago zure. Denkatua zera zu Andre guzti. Katua da. Agur Maria, graziaz betea jauna dago zure. Denkatua zera zu Andre guzti. Katua da zure frutua. Agur Maria, graziaz betea jauna dago zure. Denkatua zera zu. Bedenkatua da frutua. Agur Maria, graziaz betea jauna dago zure. Denkatua zera zu Andre guzti. Denkatua da. Agur Maria, graziaz betea jauna dago zure. Denkatua zera zu. Agur Maria, graziaz betea jauna dago zure. Denkatua zera zu Andre. Denkatua da zure. Agur Maria, graziaz betea jauna dago zure. Denkatua zera zu Andre. Bedenkatua da zure frutua. Agur Maria, graziaz betea jauna dago zure. Denkatua zera zu Andre guzti. Eta bedenkatua da. Aintza, aitari, semeari eta espirituz. Graziaz eta errukizko ama hor, eta zaindu. Laugarren gertakaria, Andre Maria bere seme Jesusekin Elizan hartzea. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorra, gure zordunei barkatzen diegunez. Ez gaitzatzu taldian erortzen, baina natera gaitzatzu. Santa Maria Jangoikoaren ama, regutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure eriotza. Santa Maria Jangoikoaren ama, regutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure eriotzeko. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure eriotzeko. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure eriotza. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure eriotzeko orduan. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure eriotzeko orduan. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure eriotza. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure eriotzeko. Aintza, Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure eriotzeko. Amen. Orain eta gure eriotzako orduan, amen. Gracias. Bosgarren gertakaria, Jesus aurra galdu eta lisan aurkitze. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena.
etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurek. Bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure frutua. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurek. Bedenkatua zera zu andre bedenkatua da zure. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurek. Bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zure. Bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin. Bedenkatua zera zu andre guztien, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zure. Bedenkatua zera zu andre guztien, bedenkatua da. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zure. Bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure frutua. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin. Bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurek. Bedenkatua zera zu andre guztien, eta bedenkatua da zure frutua. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin. Bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure frutua. Aintzaitari, semeari eta Espiritu Santuari. Graziaz eta errukizko ama, gordeta zaindu gaitzatzu gainetako. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Andre Maria Santua. Jainkoaren ama santu. Virginen Virginia Santua. Emakume guztien artean bedenkatua. Gizadiaren ospea. Jainko herriaren aintza. Elisaren irudi gargia. Zorionekoa sinistu zenuelako. Zorionekoa itxaron zenuelako. Zorionekoa maitatu zenuelako. Elisaren ama. Batasunaren ama. Misioen ama. Gizon emakume guztien ama. Grazia guztien etorbidea. Gure bizi eta itxaropena. Itxasoko izarra. Zeruko posa. Zerura jasotako erregina. Aingeruen erregina. Santu guztien erregina. Zadiaren erregina. Hangoikoaren bildotxa, zukentzen duzun munduko pekatua. Hangoikoaren bildotxa, zukentzen duzun pekatua. Hangoikoaren bildotxa, zukentzen duzun pekatua. Otoiz egizu gure alde jainkoaren ama. Jainko jauna, pozez bete zenuen mundua, Kristo zure seme gure jaunaren biz. Egizu, haren ama Maria Virginaren ototez, betiko biziaren zoriona itxi dezagula. Gure jaunaren, ez?